Baina batez ere erasoak osoituak gaude, adibidez eraso fisiko eta ze hitz egitea eta bar, baina bueno, adibidez ni egamen sartu nintzenetik ere konturatu naiz individualetik eta norbanakotik aratago ere badijoala kolektiboa eta berez erasoak ere izan daitezkela ez bakarkako pertsona batentzat, badiz eta kolektibo osoari bestera zeharkako batzuetan ere. Adibidez oso askotan hitz egiten dugun, ez esan bezala, norbanakoari egiten zaion erasoen inguruan, baina gero ez dugu hitz egiten adibidez instituzioek nola erabiltzen dituzten eraso horiek gerora adibidez politika arrazistak sustatzeko. Orduan gehatzen gara lehendabiziko parte horretan, baina bestea ere uste dugu kolektiboari eraso egiten diola instituzioek egiten duten erabilpen hori. Horixe galdetu nahi nizun, bainat, Egamek argitaratu zuen maiatzaren 17 begira, haren diskurtsoa argi gera dadin, eta horietako puntu bat bazen, ezta? Eraso queerfoboak erabiltzen direla arrazakeria eta eraso arrazistak babesteko. Bai, alaxe da, ikusten dugu indarkeria polizialetan kasu askotan, bueno, gero eta sarriago, eta ikusten dugu politika aldaketak ematen direla, non adibidez, azpimarratu egiten den erasotzailearen nazionalitatea, eta hori erabili izaten da, gerora gu erabiltzeko haien politika arrazistak defendatzeko, baina bueno, hau ikusten dugu eskala txikian kasu horretan, baina ere ikusten dugu genozidoak eta bar defendatzeko nola kolektiboa erabili izan den, adibidez Israelen kasuan ez, nola egin den gay washing edo pink washing hori kolektiboa erabiliz, esan ez, haiek direla kolektiboarentzat paradisua, eta justo kontrakoa bestea jarrita, gu akatzen ari direla kaleetan, eta erabili ez, beti esan ez, zen nahi duzue, hau nahi duzue, zueke bizi ezin zaitezkeen herrialde bat salbatu nahi duzue, ez? Orduan bai eskala txikian, kalean politika arrazista horiek sustatzeko eta mantentzeko eta indarkeria poliziala erabiltzeko horretarako, eta gero eskala handi batean politika kolonialista horiek sustatzeko erabiltzen gaituzte.